Kaixo, adierazle ekonomikoen 2026ko lehen errepasoarekin hasiko gara. Hau, aste ekonomia da. Abenduan, gizarte segurantzako afiliazioak marka berria ezarri zuen. 1.036.804 afiliazioarekin. Aurreko urteko hilabete berean erregistatutakoak baino 1,2 gehiago. Beste hilabete batez, eta dagoeneko 3 dira, hazkundea modu ekitatiboan banatu zen emakumeen eta gizonen artean. Aitzitik, abenduan erregistatutako langabeziak pizka bat gora egin zuen, urte arteko 0,05ko igoera txikiarekin. Gaur egun, 107.429 pertsona daude langabezi gisa izena emanda lanbideren bulegoetan. Hala eta guztiz ere, 2024ko abendua izan ezik, 2008tik abendu baterako kopururik txikiena da. Azkenik, azaroko industri ekoizpenak gora egin zuen berriro modu neurritsuan, urte arteko 0,8ko gehikuntzarekin. Ekipamendu ondasunen eta energiaren portaera onak kontsumo ondasunen ahultasuna konpentsatu zuen. Hurrengora arte!